Real Union eta Mariñok hitzarmen bat sinatu berri dute, orain dela aste batzuk eskualdeko emakumearen futbola sustatzeko eta bultzatzeko asmoz gaur. Galera etorri gara ikuste duzuen bezala eta Sandra Ramajo Mariñoko emakume taldeen arduradunarekin hitz egingo dugu honen inguruan. Kaixo Sandra, zer moduz? Kaixo, ondo, hemen eguzki paregabeanekin, galen. Aipatu dugun bezala, Real Unionek eta Mariñok bi klub historikon artean horrelako hitzarmen bat sinatu duzue, emakumeen futbolari nolabait sustatzeko edo sustapen bat emateko, bultzatzeko. Hori da helburu nagusia, ez dakit bertze helbururen bat duzuen hitzarmen honekin edo ze helburu bilatzen duzuen hau sinatuta? Helburua azkenean Irunen emakumeen futbola sustatzea da, Bidaso aldean, eta indarra ematea emakumezkoen futbolari. Azkeneko urteetan egia da pixkat bajua izan dela eta hemen jokalari oso onak atera dira, eta ni Mariñon nagola jokalari onak ikusten ari naiz, kategoria txikietatik, eta nire ustez hori indartu egin behar dela. Eta hitzarmen honi esker, nire ustez, etorkizunerako Iruneko nesken guztientzat aukera ona izango dela. Egia da, aipatu dugun bezala, bi klub historiko elkartu zaretela, emakumeen futbolan gainera, Mariñok izen bat du, oinarri batzuk jarri zituen hemen emakumeen futbolean, eta horrek ere pentsatzen dut indarra emanen diola proiektuari, babes gehiago edo oinarri sendoak ditu dagoeneko atal horretan, eta horrek babesa emanen dio indarra. Bai, Mariño urte askotan egon da emakumezkoen futbolan, presidentea esan zuen bezala, urte askotan bera apustu egin zuen, inorrek etzula nahi. Ni lehenengo urte horretan egon nintzen jokalari bezala, 5 urte egon nintzen, eta uste dut 6-7 urte egon dela borrokatzen, emakumeak Irunen talde sendo bat izateko, eta nire ustez azkeneko urteetan laguntza behar izan dugula, eta gehien bat emakumezkoen futbola ez egin delako, eta onditzen ari da pixkanaka, eta uste dut iritsi dela puntu bat ere, puntu bat gehiago behar duela Irunerako, hiri oso handia delako eta jokalari pilo bat daudelako. Konturatu egin gara azkeneko 2 urteetan zenbat jokalari etorri diren klubera, eta uste dut hori sendotu behar dugula. Ikusi duzue hor behar bat, nolabait errateko edo gabezi bat, agian emakume futbolari haunitz daudela, eta hoiei aukera bat eman behar zaiela, eta honekin emanen zaiela, ez? Bai, azkenean beraiek gero ezta jokalari hobeagoak izateko gehi oskatzen dute. Etortzen dienean entrenatzea gauzak aldatu dira pilo bat, futbol asko aldatu egin da, nik jokatzen nunetik orain arte, entrenatzaileak prestatuagoak izan behar gara, staff teknikoa handitu egin behar da, azkenean entrenamenduak kalidade gehiago behar dituzte, eta hori jokalariak eskatzen dute. Jokalariak behar dute ezitzeko, ikasteko eta jokalari onagoak izateko, eta gainera orain gorago iristeko gerozta zailagoa da. Nahi badute etorkizunean lehenengo mailan jokatu, ez da lehen bezala. Orain fisikoki indartsuagoak izan behar dute, koordinatuagoak, teknika aldean landuagoak, taktika aldean ere baita prestatuagoak, orduan hori lana behar du atzean. Nolabait errateko, emakumeen futbola ere profesionalizatzen ari da gehiago, edo hortarako pausua ematen ari da, eta hori ere beharrezkoa da maila txikiagotan ere. Demoraldi hasieran, zuen jokalari batzuekin egon ginen gainera, Orezko regional mailan lehen aldiz emakumeek epaile laguntzaileak zituztela, eta horrelako pausu txikiak edo, hain txikiak, ematen ari dira, batez ere hori emakumeen profesionaltasunerako eta beraiek ere baliabideak edukitzeko etorkizun baterako, eta futbola dena
berdin izateko bai emakumeentzat, bai gizonezkoentzat ere, ez? Bai, ni esan dezuna bentsa bertan, nire ustez lan handia dagoela maila txikietan. Hor kalidadea eman behar diegu eta bueno, gero medioiek esan dezuna linierrak gure mailan egotea, hori azkenean ere indartu egiten du emakumeen futbola eta garrantzitsua da, rekurtso horiek izatea, beraiek ere ikusteko, emakumezkoen futbolare garrantzia daukala eta goraka egiten ari dela, eta horregatik rekurtsoak behar ditugu alde horretan, laguntza gehiago, eta baita maila txikietan oraindik eta gehiago indartu. Gizonezkoetan bezala, emakumezkoekin baita ere, animatu, neskak futbolan jokatzeko, lagunak egitearekin aparte, probatzeko eta ikasteko eta niretzat garrantzitsua da esan duzuna, ez? Maila txikietan hori sustatzea denon artean. Gainera, beti aipatzen dugu hemen ere arrobiak hitz garrantzitsua dela eta emakumeen kirolean eta kasu honetan futbolean ere agitz garrantzitsua. Batez ere, hemen bertako kirolariak eta futbolariak kanpora ez joateko, ez? Hemen euren hirian aukera edukitzeko, nahi duten kirola praktikatzeko, kasu honetan futbola, eta aipatu duen bezala, baliabideak edukitzeko euren hirian, erreferenteak ere edukitzeko, ez? Ikusteko maila handiagotan txikitatik, ez? Aukera dutela klubean segitzeko, klubean parte hartzeko eta ez ikusteko beharrik, kirol hori alde batera utzteko edo, beraien ibilbidea eteteko. Horregatik proiektu hau, ez? Azkenean nahi duguna da jokalariak hemen gelditzea, hemen gertukoa direnak, irungoak direnak, Bidasoaldean dauden jokalariak hemen egotea, baina ikustea proiektu hon bat dagoela, lana handia egongo dela horratzean, ikasiko dutela, beraien artean lagunak ingo dituztela, eta hemen Irunen, hirian, emakumezkoen futbola handitu egingo dela, zaleak etortzea, partidak ikustea, hor ikusten dugu defizit txiki bat, ez? Azkenean, sustatu pixkat ere emakumezkoen futbola bultzatzeko, partidak ikusteko, eta hemen ikusteko ere jokalari onak daudela, eta pixkanaka, helburuak jartzea, igotzea, mailak igotzea, eta, referente horiek, esan duzun bezala, izateko ere, ez? Bai txikiak, maila txikietatik, goiko mailako jokalariak ikustea, beraien referenteak izatea, gu ere entrenatzaile moduan egon garena, jokalariak izan garela hemen Irunen ere, beraiek ikustea ere, hemen ondo egin dugula lan, hemen ere jokalari onak izateko aukera izan dugula, ondo entrenatu dugula, eta, ez dugula beste leku batera joan behar, hemen ere lan ona egin dezakegula. Aipatu duzu, zu Mariñoko lehen urte horretan hasi zinen Mariñon bertan futbolean jokatzen, eta gero profesional izan zara, Errealarekin, eta zu bezalako figura bat, edo jokalari hoi bat edukitzea Mariñon, eta proiektu berri honetan ere, txikientzako noski eredu bat da, referente bat, baina pentsatzen dut, zu hasi zinenetik gauza kaunitz aldatu direla, zerbait aipatu duzu hasieran. Zer ikusten duzu aldatzen aldela, oraindik ere gehiago alda daitekeenak ere izanen dire, baina ze ikuste duzu unitz aldatu dela eta positiboa izan dela alde horretatik? Nire ustez, lehenengo gauza aldatu egin dela entrenamenduak. Egiten diren ariketak entrenamenduetan, fisikoki nola lantzen diren futboleko egoerak, eta horren inguruan asko aldatu egin da futbola. Erritmoa, jokalariak indartsuagoak, azkarragoak, erresistenteagoak, azkenean hori aldaketa handia izan da. Horregatik nire ustez, futbola handitzen dagoela, gero ezta jokalari hobeagoak ikusten ditugula baloiarekin, baina baita baloi gabe, esan duena, fisiko aldean. Orduan,
hor aldaketa handia ikusi dut, eta bueno, gero prentsan, medios de comunicación eta hori denare bultzatu egin du pilo bat emakumezkoen futbola, oraindik kristona falta da, selekzioan ere ikusten ditugu geroz eta jokalari gehiago onak ateratzen ari dela bai Irunen, Donostin, Realean, hemen, baina gehiago enfokatu gengo naiz hemen Irunen, azkenean jokalari asko Erreala joan dira, bai, ni aukera izan nun Errealan jokatzea 11 urtetan, azkenean hor egin naiz jokalari bezala, baina Errealara iristeko pausu batzuk eman ditut ere hemen Mariñon, eta orain pausu horiek beraiek hobeagoak dituzte. Gauzak aldatu esan dudana, entrenamenduen inguruan, baliabideen inguruan, gauza horiek guztiak handitu egin dira, eta aukera gehiago dituzte, hobeto iristeko, iristen dena lehenengo mailara, edo ez dena iristen lehenengo mailara, baina iristen da lehenengo ref, bigarren ref, azkenean bakoitza iritsiko da, behar duen lekura, eta ematen ari diren pausuak bakoitzak nun daukan bere tetxoa ikusteko garrantzitsua da. Eta hori da, zazki bilatzen duzuena, proiektu honekin prestaketan finkatzea, prestaketa hon bat finkatzea jokalarien artean, eta gerora etorkizunera ongi prestatutako jokalariak edukitzea. Horretarako aldaketa bereziren bat edo pentsatua duzue proiektu honetarako, edo hori da gehien bat eginen duzuena? Orain proiektuaren inguruan hitz egin behar dugu, orain lan asko dago atzean, talde guztiak finkatu, jokalariekin hitz egin, proiektuari buruz hitz egin, nolan landu behar dugun, zer nahi dugun, zein helburu izan nahi ditugu, hasieran pixkat izango da un poco ez lioso, baina niretzako lana dago horratzean, lehenengo taldeak finkatu, helburu txikiak jarri, epe motzekoak, eta baita, ze direkzioan egin nahi dugun lan, nola nahi dugun ezi pixkanaka, azkenean proiektu bat ezin dugu goitikan hasi, pixkanaka joan behar gara, lehenengo urtean ez dira aldaketa asko egongo, ja aldaketa handia da, niretzako azkenean bi kluen artean hitzarmen hori egitea, horrek aukerak emango ditu, galen ere agian entrenamenduren bat edo partiduen bat egiteko, eta zelai gehiago ukitzeko hor arazoa daukagu Irunen talde guztiak, klub guztiak, eta azkenean hor pixkat motz gelditzen gara entrenatzeko momentuetan, entrenamendu gehiago izateko, kalidade gehiago izateko, prestaketa hobeagoak izateko, eta horretan uste dut nahi dugula ezi, eta hori ikusi behar dugu nola finkatuko dugu, nola landuko dugu talde guztietan, maila txikietatik, nire taldera arte, azkenean hori dira lehen taldea, eta ikusiko dugu nola nahi dugun landu, beko jokalari horiek, txikian dauden, maila txikitan dauden jokalari horiek prestatutak iristeko lehen taldera. Hori da, lana duzue aintzinetik, berez edo hasiera batean 4 urteko hitzarmen bat da, baina noski beti epe ertain edo luzera begira egindakoa, eta espero dugu dena ongi joatea, eta Irunek eta noski ondoko eskualde guztiek ere edukitzea hemen oinarri sendoak dituen proiektu bat, eta gainera beharrezkoa dena emakumeen kirola, kasu honetan futbola sustatzeko, eta gure kirolariek leku polit bat edukitzeko hemen. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, Sandra, eta zorte on lan honetan eta gelditzen zaizuen guztian. Mila esker zuei, elkarrizketa hau egiteagatik, goiz polita pasatzeagatik hemen, estadio polit batean, eta ikusiko dugu etorkizunean nola ateratzen den proiektu hau, eta hemendik neska guztiei bultzatzea
proiektu polit bat izango dela, aukera politak izango dituztela, asko ikasi egingo dutela, eta nire ustez hau, nire iritziz erabaki ona dela, eta Irunentzako, eta ondoan daukagun herri guztientzako, Bidasoaldean, emakumeen guztientzat aukera polita, eta animatzea, eta seguru gauza onak ingo ditugula.